konparsa hau aintzinako inauterietan oinarrituta dago nolabait. Garai batian, Donostiko inauteriak oso epe zabalian ospatzen ziren. Eta horien artean konparsa batzuk bat zeuden, desagertu zianak, Armeniako Artzaiak eta bar, ez? Orduan, giro haundi xamar zegoen inauterien garaian, garai hauetan, ez? Olako otsaila bitartean. Eta produzio musikala ere handia izaten zen. Horien artean, produzio musikal horren artean, Raimundo Sarriegik musika asko egin zituen, bai danborradakoak, eta baita Iñudetakoak, Kaldoretakoak eta bat. Eta horien artean, 1869an egin zituen Iñudetako musikak. Iñudeak personai bigenteak zian garai haietan, zen familia aberatsak bazituzten bere Iñudeak beraien aurrak zaintzeko eta bar, eta orduan, badirudi neguan, Artzaiak eta baserritarrak etortzen zirala, ardiak eta beraien artaldeak bera jisten zituzten, hemendik bera jisten zituzten, ohitura omen zuten Donosti aldea etortzeko eta Iñude horiekin ligatzea, edo beraiekin egotea, edo gutxinez ikustea, ezta? Eta irudi horiek, nolabait irudi horiekin edo hientzako Raimundo Sarriek egin zituen musika hauek. Beste antzinako konparsetan oinarrituta, baina musika berezi horiek irudi hortarako. Eta musika horiek preseudenez, lehenengo data dakiguna konparsaia erabat antolatuta aterazana izan zen 1885an, otsaila 2an, Kandelaria egunean. Aurreko urtean kaldereroak hasiak zian, eta egun hortan aterazan lehenengo aldiz Iñudetako konparsa. Eta inauteri giroa edo itxura emateko, garai hartan ere gizartea oso maskulinoa izango zen, noski, ekintza guztiak gizonezkoak egingo zituzten, eta konparsa hau ere denak gizonezkoak osatzen zuten. Potoloenak, pixka grazia emateko badirudi Iñuden papera egiten zutela, mehenak Artzaiena. Eta horiekin batera garaiko personaiak eta ateratzen zian, eta hola zizan konparsa lehenengo emanalditan. Orduan urte batzutan zehar, nolabait konparsa bertan bera gelditu ondoren, 1977an Kresalak berreskuratzen du, Xabier Arregi, Iñaki Arzamendi, bildu ziren zenbait persona eta haien laguntzaileak, pixka bat galdetuz ere aurrekoei eta leheno Josek aipatu ditu material grafikoiek eta aztertuz eta nolabait 1977an Kresala elkartearen 10. urte hurrenarekin bat eginez, ateratzen da lehenengo aldiz berriro konparsa Aldezarreko kaletan. Martxoan izaten da, gero CEATek ordungo Zentro de Atracción y Turismo edo proposatzen du otsailera eramatera, eta Kandelaria jai egunatzen ez, Kandelarian ondorengo lehenengo igandera pasatzen da. Ordurako ere kandereroekin edo lotuta. Hasiera batean bikote gutxi batzuk, persona gutxi batzuk, eta berehala hartzen du indarra, berehala hasten da konparsa sendotzen, eta gaur egungo kasik 30 bikote, gehi beste 100 bat danborrari eta personaje eta ateratzen da, ez? Danborrariak ez dira inoiz atera izan, ez ziren ordura arte inoiz atera izan, Artzia eta Iñuden konparsa honetan, eta horre ere, Iñaki Arzamendiren iniziatibaz edo, doinu haiek eta Raimundo Sarriegren doinu haiek moldatu ziren, danborrariek eta kupelek eta ere haiekin jotzeko. Gero, badira beste Kresalako martxeare inkorporatu zen 25 urte berandugo, Jose Ignacio Ansorenak, Peterrek sortutako martxa elkartean 25. urte hurrenerako, eta gero pixka konparsak ere evoluzionatu du, elkarteak berak antolatzen ditun pertsonaia danborrari dantzarekin batera, sarri kanpotikan etorri izan diran bestelako pertsonekin festara batu nahi izan dutenak, edo umeak aurrean joanez, eta konpartsa osatuz.
A ver estos frailes de la Salle.
Dios mío, erizaina, baina zer. Estoy medicina.
Eta orduan ez dago asko. Baina asko dira, eta claro. Bestetan ez bezala hemen gazteria.
Jone.